Ongi etorri danoi, Galdegazteren 11. denboraldiko bigarren saiora. Gaurkoan Gaztelupe ikastetxeko ikasleak ditugu gurekin, eta hemen nirekin platuen dauz, Sara, June eta Paule. Eta kontrolgelan berriz, saioa ondo jarraitzen, Aintzira, Naia eta Alaitz. Eta gaurko gure gonbidatua berriz, Aritz Zubia, Eskoria Txarpetopetua, Konkiz saioko, igazko partaidia, Kaparrak musika taldeko kidia bebai, eta beste hainbat gauza, laizterre jakingo ditugunak, zertan dabilen bera. Saioa hasteko, onena izango da, pixkat ezagutzeko bideotxoa ikustia. 22 urteko Eskoriatzar gazte multidisciplinarra izango dugu gaur bideopodcast ganberroan gonbidatu Aritz Zubia. Alaia, geldi egon ezin duen horietakoa, mantentze lanetako teknikaria Eskoriatzako kontzejupe pilota txapelketako parte hartzailea eta Youth United taldeko abeslaria horrez gain Kaparrak taldeko partaidea ere bada eta gu jakin badakigu txaloak jotzen ez duela parekorik. Eta nola ez, gehiengoak El Conquistador del Fin del Mundo realitiko parte hartzaileetako bat izatearen ondorioz ezagutuko duzu ez Zubia. Behin baino gehiagotan aurkeztu izan da saioko kastinera, azkenengo aldian, sortea izan eta barru, hori bai, gure bideopodcastean jada ezagun dugun laguna izan du prestatze lanetan bide lagun. Bimbi handia, pentsa, astean 5 egun entrenatzen zuen fisikoki ondo prestatuta egoteko, eta baita, merezi izan ere, finalera, iritsi zen eta Eskoriatzarra, dejon deizula Zubia. Geldi egon ezin den horietakoa dela kontatu dizuet, agian horrek ekarri dio, abiadura bizia ere gustuko izatea, Goitiberetan eta autolasterketetan ez du parekorik, ziztu bizian aritzen da. Eta dena kontatzen hasita, aktore lanetan ere jardun izan du. Ikusi, ze dotore gainera, etxeko bata politenarekin. Arrituta, lasai, galdera erantzun lehiaketetan ere ez du parekorik, ez dakit burua ziztu bizian joaten zaion orduan ere edo ia gaurkoan izotzak entzeko zein entxaladako osagai erabiltzen den zehazterik badugun. Gaztelupeko ikasle maiteok, ez zaio denbora luzez geldi leku berean jarrita egotea gustatzen. Kontuz, agian maiari bueltaka lasterka egin beharko duzu eta elkarrizketa. Dagoeneko ez bada argi gelditu. Askotariko trebeziak dituela, aurkezle lanetan ere, ez du parekorik. Lasai, Manol, gure osinaldeko Manueltxo mailua jotzen onena zuzara eta ez dizu inork lorpen hori kenduko. Aritz, gaurko gure bideopodcasta Kaparrak taldearen kontzertuen tankerakoa izango ote da, zein mozorro ekarri duzu gure platora? Horren beste gauza egiten dituzu, ezin denbora gehiago galdu, banoa mila deskantsuan jartzera, moz geldituko zaigu eta bestela saioa. Aritz Zubia, ongi etorri Galdegaztera! Joder, hori biditxu, gauza asko biditxu hortan, Perratxo asko az biditxo horretxan, Bai, hostia, almeneko lanak eta agertu dira, así que... Hemen goienan artxibo handixe da. Bai, ikusi bai, zago artxibo daukotzen, bai. Ondo, gure bozu konkizetik hasiko gara, igazko partaia ezin zitzen, Patagonian egon zitzen, finalera aldu zitzen, esperientzia zoragarri xazta. Bai, azkenian nik, amez moruan naukon hori, jutia konkizera eta gurasuekin askotan eztabaidatutako gauza bat izen zen, ez habien nahi ni jutia, para nada en el mundo, eta ni aurkeztu nintzen lehenengo 2 urtiak ez esan barik, sustian hartu gero, jarri sustian olako bidixo bat, mejores momentos, hor arrapaun sustian ja, junitzela, hori esan ninauen, eta gero, hartu sustian, azkenekoz, eta junitzen, eta oso ondo pasau nagoen, egiz esan da, me lo pasen grande. Eta zenbat bidera fan zinen kastinera eta zeitzen zinen hor? Aurkeztu nintzen 4 aldiz, kastinera. Laurak no tiene nada que ver uno con el otro, ni guztu. Lehenengo urtean junitzen eta 18 urtekin, 18 urtein eta aste betera jun. Eta hola, apa, ni Aritz naz, ez da dize, venga, fuera. Gero, urrengo urtean, aurten toke irto motibau, eta akortan naz, zagoela juergan bat holan, eta zan kastina goitzeko 8 eta nolan. Gau paseita. Gau paseita juniten, kastinera, mas acelera aukera hostia, eta horre, fuera. Gero, beste urte baten be holan, eta azkenian, urte nintzen kastinetik urte baten, esaten, mierda, zeitxartu indoten, eta derrepente ditxustien, eta bara, junitzen, bai. Nola reakzina zion?
Lehenengo urtean izan zen, nagoen gainera klasian nagoen, eta deitxu zuztien, eta ez nagoen sinesten, etxera eta ana juniten, esan, bano jagurt, eta ez nagoen sinesten, eta gero ja, egisa urte horretan, berez nagoen hartuta, barruan ninguen, eta gero intzuztien reservara pasau, eta ez nintzen jun, orduan, gero apur bat, intuiten nagoela bastante aukera gehiago ez, eta hurrengo urtean esan zen hain sorpresa, baina kriston razinua, jota posik, eta gertanaz, oso ondo, baita boxeuan entrenatzen justo, eta bestiak hor sufriu zagoela, nire mozinuak, bai. Ondo. Eta etxekuek zizan zutzen. Ez notien esan esebe, hasieran. Esan, ez nire esaten esebez, eta galditzen da nire egun bat esan engotet, eta jazta. Eta ez nagoen esan esebez, nire inguruan ez nagoen esan esebez, gero, urten giten juerga baten eta apur bat, emozionauta kontagonatzen bideo iruri, baina esebez, eta falta zenen egun bat, deitu notzen lagunei, ingo afai bat ez da dize, ingoen afai bat, eta hor kontaunagoan, bixar banoia. Eta gero etxekuai, igual, junitzen, eta, hemendik 3 egun da konkizea noia. Eta hona nagoen. Ekiko zen gaina denpora tartetxoa preparetak ondo, ez? Bai, horre gutzezu hilabete bat edo logezea, eta hilabete hortan, ni entrenau bez nau, ni nasko, azkenean banagixen, hilabete baten ez nagoela lortu behar gauza asko, eta geixau izen zen gauzak ikusi, memorizau, ondoin, eta igeri naz oso txarra, gertzen nagoen 200 metro segido piztinan, ez nagoenin, eta ez nagoen, horra goi, ez azeke. Zui, ikusten duzu ekonkizeta holan? Bai. Zer petzeta gatzo lan, proa izaiena, ero? Bakutxo gato lan? Ez dakit. Ez dakit. Igual. Fan aurretik basakutzu buruen, porque askotan behar errepika utxen die proa horrek. Hau jarten moztien, ia, etxean oie. Bai, hori da. Eta, guk euki gauen hori, justo Patagoniara jungitzela, eta, karo, indala 10 urte ezin inprobak hasi gitzela ditzen berriz, eta apur bat oksidauta gazen, baina gogorrenen jakuna izen zen laberintua. Izaten da, laberinto bat, dana glotuta bat abestiai, eta hor gainera igual ingo zauen 0 gradu edo kristona isia, guztita, fraka motzak, manga motza, Patagonia hor mendi erdixan, esplanada bat, kristona isia, ura hotza, karo, goeldu egiten gainera, eta baina tubo bomberuak, eta izango da programa zua egin, eta dana hor guztitzen, eta esan dengo, lagez egin, eta gero hori zen zen oso gorra, jente hipotermiara niaz nintzen heldu besta, baina hau, eta hori zen zen, baina probably gainera horri zeten da, karo, lokatza artian zaz, baina karo, lokatza hori bazetan da lehena, bigarrenak, bazetan da mairu, azkena dauko arrixa. Eta gero ja bizkarra eta ana, oso gorra. Txerrixak lokotzaretan moruen, gustora. Ikusi gaben guk etxetik behintzat, zebek igual ez? Baina etxetik samurrik ikusten da, baina gero horregonin bida, ez da? Horrego ja esan gainera igual ja nik hor jaz naukon janaririk, ja niretako nik jaten dut pila bat eta jaz naukon janaririk, eta igual nahi 3 egun ja jan barik eze, eta justo bat okauzen txerrixa, basakon galdin bigauela, eta hauko anekdota bat nik eta Jokinek, justo gelditzen egiten hor bixak azkeneko minutuan, eta hain esan duten, tu pirate, tio, si ya has ganado, tio, eta tipua asegaten bultatzen, eta déjame, que estoy comiendo. ¿Cómo vas a estar comiendo? Que estoy comiendo, déjame. Eta ni txerrixa janda alnauen dana, eta hori bitxua hori, solomilua hartu, eta barrura, eta gero sobrau jaten nago, bestia irrepa eta danan hasi zen jaten. Hombre, hor gozie badao, janitzeta, ez da? Hori duda barik. Eta el muro infernal edo ez, aurten pasau die 3 pertsona bakarrik. Bai, gixatzen da... Del muro infernal. Hori ze da? Dau proba, bai. Bai, igotiana. Soka batekin, bai. Eta, hori, ez da git, hori azenen kondizioak eta igual desberdinak. Aurten izan zen lehenengo proba, guritoko jakun, ez da git, igual 18. egunean, igual dagoena 10 kilo gutxi hau, bai. Jarbarik, ja, ordurako, ez da? Bai, eta nik, igo nagoen a pulso, hori, porque dagoena inbestego irabazteko, denitzela esko bedauta, baina, eta eros nagoela irabaz, baina, bueno. Hombre, hor bai ikusten duzu jentia zintzuk aurkeztu dien ez, eta zen bai, jartetxo hori, eta ez da bigoten hemen preparauta, oso ondo preparauta hauenak igoten da bakarrik, ni bintzat etxetik ikusitxa, Hori da, gero behan, niretako hasieran oso gorra izen zen, karo, heldu nintzen ara aireportura, eta, karo, ni, aritz, hori, askoitzako ditxotean mi gauz, aldi beren ez dutela itzen ezebe. Eta, karo, entzun horra eta bat, ni bomberua negotizan, ja galditzak, ni bai, ni naz,
OCR hemen Europako ez da gize, ninaz zirkuan ez da gize, ninaz, eta honi, bueno, ni harit, jolaztu pelotan amar urte, hori zan hauen, ninako grupo bat, azte urtean eta gorra urte denaz, eta jazta. Beta gurra. Ondo, dana dala. Bertako esperientzia horretan bebai, lagunak eta bingo itxuzu, batzuk gertuko hauak, beste batzukin igual aserriak geixau, zelan eruten da hori? Bueno, guri justo toko jakun talde bat 18 eta 22 urte bitartekua danak, eta oso ondo erungitzen gure artean, gaur egun kriston relazioa dauko bebai, eta 18 egunetan holan gure taldia dure usan ez gau, neuki ez liskarrik, zezebe. 18 egunetan, juntzan oso ondo dana. Eta horrek behin zaun, bebai, aventura izetea pixka derrexago. Eta bikoteren bat urten zan edo? Gure urtian justo tokauzan urtia txarra zentzorretarako. Justo, zagon talde zala lehengo konkursante hoiak. Eta soetzen egizazan da guren bolara. Gero beste batzu ziren pixka berezixako, ez? Artistatxua. Eta gero hori da. Normalien, beti egoten da, artistatxuen taldia, baina danos haria putxat artistatu. Bai. Baina azkenean ingauen gure urtia izan apura bertxio, eta guk ingauen gure artian relazioa, eta gure artian egon giten hor, eta esan zen. Aurten adibidez, justo beste oingo urteko ginditzain da, danak eruten diana superondo danekin, ez da gize, eta barroa igual badaz aukera gehiago bikote gehiago sortzeko. Bueno, baina Andrea eta Jokin... Hori asan da, baina horri dien matrimonixo bat, ikusi mioz, segundana diskutiruten, eta gero ondo iruten deuren artean, baina da segundana, buah. Eta norbaitxekin pikeren bat edukiozu? Nik ez nago neuki horan pikeik... Ezken nire baino asko amibola, me da igual dana. Azkenean taldian zagoen inbidia zero bat abestian ganez, azkenean igual pasen da, nire notizen zu baino obia, hor zan dana, zan mentalidadea gana taldia eruti aurrera eta jazta. Eta azkenean ez gara neuki ez inbidixeik, ez pikeik, ez... Eta programatik bezotuen piketan, ez? Zoen artian piketako. Bueno, hori seguru baiet. Redaktore batzuk itxen dabela oso ondo euren lana, eta segundana, hor baina hori, ni juten itzan horra, eta azten zen, ¿y qué opinas de que este te haya dicho esto? Pensaron, pues hoy me he levantado, he comido garbanzos, no vas a decir nada, no, pues vete. Eta hola, azkenean me bai jakin bida. Hori euren lana eta zuipe jokuen sartu, ero ez sartu, jakin bidea. Dana dala, zeuk esan duzu moruen lagun asko itxituzun bertan, eta, bertan zeure lagun izandako batek bidotxoa bieldu duzku zeuretako. Kaixo familia, ese moduz, nian hartzen az, aritza zago nintzen Patagonian konkizan, eta gaur kontutxo bat hasiko naz kontatzen, eta seguro aritzek ondo bukatzen duela. Gauza da, guk unifikazioan joko bat irabazi genuela, eta saria izan zen jacuzzi bat. Heldu ginen, baina jacuzzi zen lapiko baten modukoa, zen metalesko ontsi bat, eta azpian sua zeukan. Eta gu zoaz ez ginen oso ondo moldatzen. Orduan, karo, gauean, kamarekin, esan genuen, ze ondo dagoen ura, tal, baina guzti izoztuta zegoen. Eta joan ginen lo egitera, eta horrengo goizan, esan genuen, gaur bai hartuko dugu baino berotxu bat. Joan ginen, ipini genuen sua, eta gozaldu genuen lasai. Gozaria eta gero, joan ginen hankak sartzera jakuzian, aritz, kontatu zelan ia gure burua zukatatzen dugun, eta gainera edateko urbarik eratu ginen. Ondo pasa, bezarka handi bat, eta ea laster zuen herritik pasatzen da zen pizka bat, ea farratxo bat botatzen edo. Venga! Aritz? Hori dagoen bidizua famosoa jakurzian gu hor. Buah, que bien, zagoen ura izoztuta, txabal. Plantak ziren orduan. Joder, somos actores, zagoen heldu ginen eta karo, ikusi gauen hor jakuzi bat hor ura. Eta zagoen, buah, eta zagoen, venga, sartu. Karo, gu hor, jungiten sartu da, buah, izoztuta. Baina, hor momentuan, buah, estábamos tan esto que nos da igual. Eta ero nengo goixian, esan gauen, hori. Ingo usua, ez da gize, jarriko ondo, eta bainauko gare bintzak kondizionan urberotan sartu harik hor goizen, igual logo gehiagun, ja. Eta, bierra, da placer, batu jaboia, da, eske, moten dau txorraz, ez gaur goizian dutxo bengar, ez, baina, batzo gabian, baina, eske, da, benetan ezin dozu imagina, hartu da, jaboia, hartu, ez da gize, hor jaboia, hor aginka itxen jaboia, ez da, eta hurrengo goizian, esan, jarriko usua, eta bentsatura,
berotu, karo, Egon zintza, guaz egiten sartu egurra eta egurra eta egurra. Karo, sartzen gauen eskua goixan eta, ondiotza, hau, eta benga, eta, karo, baina behekua zauen dana irakitzen, eta, de repente balan burbujak eta hau dago erreten, sartu egiten, ezin egiten sartu, eta horrek egiten gauen bide bat, urana, olako tanke bat. Eta hor kasueletan ura botatzen, urrotza botatzen barrura, gelitzu egiten urbarik erateko, urbarik ezetarako, gainera piztina bero, eta... Abenturatxo gaitza bai. Puro desastre izan zen. Ondo, esan duzu, lagunak intxuzuela, lagun horrekin gero konkitzetik bueltan be, parrandatxoak itxitxuzue. Asko. Bai. Lagunekin baina goixau, gero lagunak esan gotu, Aritz, esan urteten, lagunekin, azkenean bai, eske, bizioz hain beste abentura, hain beste zebentzia gogor, eta azkenean hori jentia zautu oso zure bizitako kondizio txarrenetan, ez? Orduan horrek bai induzku, kriston, eta oin be bai, suertia aukido, ya no como quieras, azkenean juten garela, Atrapame si puedes grabetan, eta goiaz hor onduen erungitzen. Goiez debatera, goiez orduen, lekuan eta goiez dana batera, eta koinziruten dugu gaztian egoten gara igual irubider. Orduan, behin afaltzeko, gero atzo egon ginean grabetan, gaur goiaz grabetan, orduan da denporana gaz batera, orduan... Atrapame si puedes aipatu duzu, horre zeitzen duzu, parte hartu duzuenoke gero bai fatesarie, eurak... Ez, eurak aukeratzen dago ez, apurua zein junta zein ez, eta, hagu apur bat motza garen ez, eta botaten dagoen hor kriston arrixak ez, Letxugia. Letxugian aipatu duzu, letxugian hazen... Hombre, ze da hau, argixe hau, jolasa dau. Galderak, hori elabora inbida purtsa bat, esan duzu letxugiana, baier? Jokua da, Etorri honutza. Eta letxuriakin. Zer ikusia gainera, bueno. Entero gare oso ona zarela, galderak erantzuten, eta ezagutza dagotzula, burua bizkor erabiltzen duzula. Bai, oso. Bizkor bai, ondo ja ez. Zein da erantzun zuzena? Letxugia. Gatza. Baina zein da galderia, nik ez da galderia. Galderia guro jakin. Hor dauz, ekino bat Atrapamen, 30 segundotan patxik gainera dela oso ona, botaten dutzu galderak eta karo, botaten duztan, zein da neguan ensalako kondimentua izostiak ekiditzeko. Eta, ni igual, ensalada, letxuga, tomate, kipula, atuna, eta, letxuga, eta gatza. Ondo. Eta hori txendozu, hor bizkortasuna igual batzutan. Hori da. Bueno, ikusi dugu, askar pentsatzen duzula, ia askar eta ondo bebai badakitzuen pentsetan, burua erabiltzen, orduen hasiko gare galdera joku batekin. Askotariko galdera die, apurrat daneti dauz, batzuk enigmak, beste batzu die, apurrat orokorrean jakin behar dien galderak bizitza honetan. Eta ikusiko guia zela, bai, ingo dugu, batik galdetuko txat, eta pertsona horrek eukingo dau, 5 segundo alik eta askarren asmatzeko. Eta ez badago asmatzen, txanda pasa. Eta bestiok, adibes nik aldetzen motzataritzei, eta ez badago asmatzen, bestio dakotzue alik eta askarren, pum, emon bietzazue zeuen botoiai, bai, pum. Eta aber asmatzen duzuen. Bai, asmatzen dauena puntu bat, hori da. Epaimaia. Bai, hasiko gare lehenko galderia ingotzago Imanoli. Vale. Ia. Imanol berez badakit galderak, así que ikusiko dugu. Geroz eta arrexo niretako zaiaba, baina bueno. Txe artista da esauna belarri bat mostiagatik. Tan. Van Gogh. Bai, ondo, bale. Bale, ondo. Bai. Holako da zamarra, die. Justo modu ia geratzen dela hor blokeau eta pum, aldozu lortu zuen puntua. Aurreatu zaiki, ez? Hori da, bai. Vale. Bale, vega, Aritz, prest. Bai. Letxugia ez da erantzuna, bai? Esan. Erraz hasiko gare. Zein da Euskal Herriko mendirik altuena? Hiruerren maia. Ondo. Irakurri, no te Maia, rapurra gorda inbide. Gorda inbide, hola, rapurra. Justo badakizen, Ze talderena da, negua joan data abestia? Eza maiz. Ondo. Zelan deitzen da, Donostiatik pasatzen da Ibaia? Eurumea. Moni biotzazu, pum! Hori da, Urumea, bale, ondo. Nik igual ingo nagoen. Zure erantzuna bota horretik, egun inbitzezu. Bestela, puntua ez tiendako. Hori da. Ja, puntu bat eta puntu bat. Eska, sabiz. Venga. Nor da Edurne Pasaban? Mendixi... Mendiko, horrikalaria. Mendiku mia! Ez egiten zin da.
Alpinistia, bai, ondo, bai. Bizkorri bilibida, Zenbat egun dauko sekainak? 30, eske justo nire urteak ikan. Ya está. Ondo, ba. Ze euskal kirola itzen da gaur egun Dania eta Miamin? Ez esta punta. Azkar, bestela azkarra bibilibida. Ze herrialdek dauko bota baten antza? Italia. Ondo. No. Zema planeta dauz eguzki sisteman? 8. Ondo, bale. Baina hasiko gare, random. Lortu aldienak, ja ez da inoreiz segidan. Zeran deitzen da Harry Potterren magia eskola? Hogwarts. Ondo, Lehiaketa baten bigarren postuan dauena aurreratzen badozu, zenbagarren postuan geratzen za? Lehena. Bigarrena. Atzen zuzten galdera hori. Eta asmatu zion atzo? Ez. Baina gaurria bai. Gaurria bai. Bale, baserri baten 17 behi dauz. Eta beratzi izenezik beste danak hiltzen die. Zenba geratzen die? Beratzi. Esan dugu beratzi izan... Zenba gelditzen die? Ez zenba dauz bizirik. 17. Hori da. Pah! Egurre! A ver, zemendatzen erantzuna. Ondo, venga, ba. Hau, pentsa bida purra. Kotxe baten 2 ama eta 2 alaba doiaz, baina guztira 3 pertsona dauz kotxien, zelan izen leike? Ama, eta... Ondo, sabiz ez egon puntua kontatzen? Zenik aldu do kontu baia, epai Ondo. baia. Soiesi berdin. Puntua berdin Venga, dute. onja berdin dutxa, ingoz 10 azkenak eta ikusiko goa berzela, venga. Venga, hau asmakizun bat. Zenbat eta gehiago garbitu, orduan eta zikinago nago. Toalla. No? Toalla. Bale, izan leike? Esan erantzuna baina, erantzun zuzena da. Bai? Jode, tu. Berez da, ura, baina bai. Toalla be balixo. Ondo. Bai. Azkar prentu dozu hori, Aldera komplikabak, Bai. Venga. Esti errexak. Tire, kuasi inuak eta hola, baina, bueno. Zein da egaz egin dezakeen ugaztun bakarra? Xaguxa. Ja, apurtu dutzu, lapurtu dutzu. Arauak ez baduz jarraitzen, apurtu dutzu. Norri zen da ilargia zapaltzen lehena ustez? Zeran dugu izena? Eski igual da, tío. Ni, ez igual ez da. Bota? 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 Armstrong. Bai, eta hori zen bizen esaten. Ziklistia be, bai. Ez izan hori ez da ziklistia. A ber, Mariaren aitak 5 alaba ditu. June, Irati, Noa eta Aizea. Zein da 5garrena? Maria. Ondo, bale. Vale, ni entera bena zen. Non hasi ziren Joko Olimpikoak? Roman. Ez Olimpia. Bai, eta non dau? Eta ez Roma. Ez Grezian. Olimpian. Pizkadan ondako, Hori da. Zer da igo eta jeitsi egiten dena, baina beti leku berean geratzen dena? Ascensoria. Ez. Igo eta jetxe eta... Igo eta jeitsi, baina beti leku berean gelditzen da. Eguzkixe. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ascensoriakin zer ikusi zadoko, baina ez da hori. Eskillerak. Ascensoria igo eta jeitsi modu ditzen da. Venga, ber, kirolakin beste da. Zelan deitzen da Euskal Herrixen, hain esan da arraun txapelketa Donostin. Estropadak. Baina zelan deitzen. Kontxako bandera. Ai. Armosa eta etorri bida, Zelan deitzen da zuaitzak margostuta daukozen Bizkaiko basua. Irati. Ez. Oma. Ariz topera da, dara batxaila. Argixena, Nik uste eta hori barrido atrapa que se puede ser. Bai. Nola deitzen da euskal mitologian ezauna dan begi bakarreko tartan. Ondo, erantzuna da. Listo, hori txiko. Nor irabazle? Ni. Igual aritz, igual aritz. Beno puten zaben txarrena izen benitela, baina... Betxugien abentzet argi geratu da. Bai, Hori badako. Argitxu eta itxi. Bo, hanik honekin iziko zaitxu etorduen. Oso no bai, Buruaia badaukotzu piztuta elkarrezketeakin jarraitzeko topera. Hori da, Agur, eskerrik asko, agur. txalo beba, Maiarri. Bueno, Aritz, esan zein nahiago dezen ez? Patxi Alonso edo Julian Jantzi. Hor konkista atrapen superezen artean. A ber, nik, karo, aventuran patxikin egonaz bakarrik. Orduan ez dakit Julian zelakoa zan. Ni dakitena patxikin han bertan be, oso ondo erunitela eta gaur egun be kriston relazioa daukotela berakin eta oso ondo. Julian ez auto, karo, eske nik izenaz
la persona antónima a todos, porque danek ezautu daue Julian aventuran eta Patxi debatean, eta nik ezautu dut Julian debatean eta Patxi aventuran. Orduan, eta Julian be debatietan eta holan pentsa bat pertsona oso jatorra. Osa, gutxi ez daukot relazio asko berakin, zen dala gutxi ezautu duten pertsona izen da, baina bai oso jatorra. Horre, nostalgikoak be badaz, ez? Urte askuen egon die Korta eta Juanito be bai, eta horrekin parte hartzea be, askondako amets bat izango zen, ez da? Gainera egon zan joku bat, agortanaz, hori, heldu nintzela eta garatu nintzela begira, eta zanen, dago hor, Lobo, Neko Banjoren Beke, David Seko, Korta, Juanito, eta esaten zanen, hasi, da zeben todos los clásicos egon dienak, eta zanen, egotia flotetan moruen hor leku bat, eta gero Kortakin egotia 3 egun hor, nia berdaz, Guidotan nik gabitzara denporan, guazen eskapetan hortik, esan gainera, guazen kamaren aurrentan, honek esan duzuen, si Korta os dice para escaparos por ahí, ¿qué haríais? Iríamos con él, sin duda. O sea, izango la experiencia de tu vida, tú, hor Argentina, hor Kortakin, hor baso batetik galduta, Ez dut esan, baina honek saio hasi horretik esan zuen, zuk kaparraken joten duzu, pixka datatuta, kaparrakera, kongizetik, kaparraken bakarrik itzen duzu holan, ez dut ditzen beste. Baina gero hemen pregunten jokuan, egurra. Hori da, holan da. Zelan doi egurra? Hombre, danak lapurtzen, erantzutan lapurtzen, gaera, hombre, bizkorri bilibida. Kaparrak, ze moduz dau, ze puntutan zabitze, kontzertuak lotuta, kantu berrizak itxen. Bai, ontxe bertan 2025 itxita dauko. Ondio ez dago guztiz itxita, baina bai, ez du hartuko kontzertu askoz gehiago. Bai da aldi berian pena moruan, ze jode, gu ez gauen espero olako harrera ukitzia, inoiz ez dugu espero nik uste sortu zanetit aldia, eta gisa, igual, idazten duzkuela astero, igual 10 legutatik joteko eta aldozu esan bat baiet, o lo que sea, eta emoten dutzu pena jendia esate eset, porque nos joden el alma, esate, baina eske, claro, enzen gare jun lekuan eta labesta. Eta bai, hor dauko un labian zehose, eta laizter urtengo dara. Disko berri bat. Bai, zehose EP bat, disko bat, izeleike, urtengo gana horra. Kolaborazio txon batzukin erolan bebai, gainera, ez dakit lekua dagoen kolaborazioetarako, 11 lagun izen da taldien, ez dakit dagoen zuen lekua diskuan be, sartzeko jentia. Baina, zelan jendia bakarrik itxen da bentxalo. Honek, etorri die, egurra mutera, etorri die. Igual ikesi dago, txalua zan beste instrumento bat, ero... Turutia, eta... Horrekoan, esan biharra, ongitzela Durangon esto, juergan, eta soitela txalua joan, eta jentia begira garatu zela. Ez da izan ondo txarte itxan gaurako, baina... Turutia behaukiko da bere trukutxua, hombre. Putzetan. Eta horre anekdota hau, porque astu jaten turuta behin etxian, eta nire gurasuak eta danak hasien joten, eta inoezak ezagun jo. Danak itxen daren putz hor, eta baina hauslan joten da. Eta... Kaparrakekuak, ez dakit kantuak, kantu berri xabitzen itxen, turutia joten, baina, zuetako bideotxo bat be, bialduzkue, taldeko pare batek. Opa, zubia, artista. A ver, konta usatxik, azken aldizien eruetu zuen botia poteuetan, ez? Ez dakit abitzen ensaietan ordu larrei, baina bideoa itxeko denpora larrei ez da behartu, Poteuan dirua. Bai. Ez que cabrón, Igual ezin ja esan, eta. Hemen alda esan dana. Bai, dana libre. Joder, sin más, izenen da... ligatzen dagoen azkeneko pertsonak eruten dagoela botia. Baina, a ver, espero... Ja, ez erutea gaitxau. Ja ligauta, ezta. Zago zinun konkizo estetik geixau ligeta osula. A ver, hori bebai bakoitzan mentalidadia, ez? Baina, hori sin duda, nahi badozu, ez da gitza, azkenean hor be jente asko jutzen da fama topatzera. Eta azkenean ni junitzen, neske niretako beti izan dut. Niretako izan da fatiaman moruen, 3 aste oporretan horra, aventura bat bizi eta huelta. Niretako ez da izen, ibiltari bat, 3 astekoa izen da niretako. Baina jentia bai da, baina ez izan superimpactante jun eta ja, egazkinan aruta juten eta igual jentian eronduan.
eske hau me va a ayudar mogollon, tiktokerako ez dakize, bakize, eta esaten hau, ¿qué dices tú, si Dios, ez gari fan, ¿sabes? Eta jentia bai hori, azkenean gu etortan ona eta holan igertzen dozu, hori egisa, igual juten zare leku batera jotzen eta jentia geldiz itxentzu, eta hori be aldi berian politxea da, baina besta ez oia hori topatzera, orduan ba igual, el que va a buscar eso, igual, dau encantau, nik askotan saiatzen hasta ekiditzen hori, orduan, geixo galdozua gau, hori sin duda. Zuri guztetagatzuna da, apurtxo bat, kompetizio hori, etxekua izetia, herrikua. Hori da. Kontxegupe pilota txapelketan, por ejemplo, ibiltzia, talakoak. Hori da. Horren bueltan bebai, badauku beste bideotxo bat, konkisetik ezakuetan duzula, erritxipe bai, eta kontxegupe pilota txapelketatik bebai. Aritz, a ber, ontxena bilela bueltaken muten buruai, fijaunaz eta, ostra, zuketanik indoguena bizitzan bakarri da empatau. Ze, konkizian, bisok finalera. Atrapamen, konturatu naz, nire igual azarela, otxarraua. Así que igual botabiko kontzejupeien mano a mano pike bat, ez? A ber, empatau horre zinduguin, hogeta bira empatau ezin duguin, así que... Venga, ba, gurozunien pike bat, desempatia, a ber, zeinen alde doien. Venga, agur! Ba, oso txarto urtejako bidizua. Oso txarto? Kontzegupen final bat irabazi notzan, berai eta jarrai. Así que, nik eta beste aritz batek irabazin zotzen finala. Baina hori binak asan, no? Banan gure da honek, desempatia. Eta gero, urrengo urtean binbik irabazi zaten finala. Bueno, esperientza politxe itzeten da kontzegupekoa, ez da konkiz igual gero telebista botaen da eta gana baina. Kontzegupe da, igual urteko uniko nena, askondako, ze da, igual zuestaitu da frontoi bat, herrikua, udaletxeko arkupeta. Eta txikitatik ibili gare danoko eskoitzako guztot, geixeno jolasten hor pelotan, eta egoten da urtero txapelketa, zenden dela ekainean. Eta hori, nik ez da zenbat urtetan jolazten bai, eta behin irabazi toko galen irabaztia. Eta hori da, la hostia. Hori ekainean izeten da, ekainean berriro ikusiko dugu kontzegupen. Bai, sin duda. Konkizen akaso beste diseño baten bebai, eta kaparrak esan duzu moduen, disko barrixa labien, Laizterrek disko barrixa entzuteko aukeri aukiko du, eta kontzertutan ikusteko bai. Eskerrik asko, Gaztelupetik etorri zarien danoi, bai platuen egon zarienok kontrolgelakuoi, Aritz, zeuri bai? Bai, zuei, mita senyoratik. Eskerrik asko eta hurrengora arte.